Hola, zuek, ze moduz, ongi etorri beste bideo batera. Bueno, ikusiko zuek zela daukaten momentu honetan, oia. Trastos beteta, bai, trastos beteta batera jotzera goia zelako, eta, klaro, motxilien biot. The question is, goia zela, 2 ordu barru, dia ordu batak. 3:04 denetan, geratu ga, eta, klaro, Andreak, evidentemente, ezeukan motxilia inda. Orduan, bueno, lehenengo helburua da sartzia gauza danak motxilan, bigarrena jumian naiz beste leku batera txarak lagadozkun kanpinen dia hartzera, gero bazkaldun biot, eta gero jumian naiz busera, baina lehen hau etxia jasota laga biot. Bueno, banoia, ezin dut dian ere bizitziak. Por cierto, txara, badakita ikusten egongo zala, kanpinentan, daukazu topagureko gasua ondio. Hola zuek! Bueno, 48 minutu berandu, aldu da ebagoiena. Bale, zuek mikro gabe genen grabatzen, baina, bueno, ya está ipini dugu. Hori, heldu gabatera jotzera, usurbilera, enfokau. Eta hasiko da hoin, zela da? Harrera ekitaldia. Harrera ekitaldia hori da. Eta hori, oso ondo, jende pila bat behitu. Eskerrik asko gobiatzeagatik, bai! Zuek hemen gaz, afaltzen, daukau puria, behitu. Eta segundo daukau arroza. Espero dau puria baino gobiago egotia. Ñam! Eskerrak! Hau ekarri da benai. Eta... Zimaz, eskerrik. Hau pasuek! Te llamo. Hola zuek, egunon. Dare jendia flipatzen. Gozaldu do, tortilla patata pintxo bat, porque, claro, genden geratuta sortziterritan, total, sortziterritan izan daun maiderrek. 20 minutu berandu hau. Eta zein dugu, bajatera jun. Eta dutxa binga, como buenas personas, skinkerra indot, da muy fuerte, holako leku baten. Indot lo super rondo, eta bengare komunikazioan gelan behitu, os enseño a la gente. Es que ez nabe serio hartzen ni de palo. Te digo, es que... Ni neri bez. Bueno, kamaria kanpinen alagadot. Opa zuek! Eta hemen kamaria. Gorak like. Gero tailerrak. Zebada garrantzitsua sujetoan zabalpena, o zebada problematikoa neska asterizko sujetua. Orduan, borrokatu behar duzu guzti horren kontra eten gabe. Eta zer ridikula da, ikustea. Claro, ikusten duzu, baina eske gero eure... Kontuan hartu behar dugu esatea denok zeharkatzen da dituztela zaintza lanek ez duela esan nahi forma berdinean zeharkatzen dituztenik. Zuek kriston zaparradia diardoz, gare superpozik edano. Daukolo guria eta ez dakigu nora jumbiagan. Bakarrik dakigu, naro, que dago la kamera atzian, eta nik, erabakiago pankarta bat. Eta pankarta bat, ez? Pankarti bai. Badana. Eta hori, señala el tiempo, hori. Vale. Bueno, hola konto begauzak, porque zarete sagar baten gainean. Zuek genden itxen ekintza bat, hor, zer izan da, manifan. Eta kenden bengalekin narotan, eta naro esplota bien jako eta prakiarrek jako. Que podia ser jo bai, baina naro izan da, eta izan da oso graziosua naro sentitzen dugu. Eta hori bidian etorri naiz, hola, komu gelara, eta metago klakeko lantaldea berriro, sorpresa lanian. Eta, pues aquí me he quedado. Eta eskaini dozte, chocolate bat, que vamos a probar ahora, todos juntos. Esta tena vela aintzanek que sabe a leche. Milka, paganos. Txida gurtuta. Bueno, es que hemen itzen dau berua.
2 ordu loin da, Eta jana jasot. Apazue! Gaur hemen gauz. Azokan. Batera jotzean. Hori da, 0-0 solait. Nire iztiondako belarretxeko batzu gorritxak eta beltzak. Canta, que la vida ho demana, la veritat m'és igual al destí, el que vulguis que caminis amb mi. Bueno, zuek, goiaz, azoko ikustera. Hirugarren aldiz edo lan. Nire lehenko baina bai. Eta, gero ze dau? Gero ardo zuri bat. Opa zuek! Ja da, tipo, zetako esan bihot nik beste batek esaten badau. Esta gente. Esplikabot. Bueno, ja batera jateko azkenen dugula, azkaldu dugu. Fanses! Uau, zelako bazkaitxuak egon, bueno, eta zelako goiz en general. Bazkaitxa, lentejitas. Puntua batetik 10 Zer, gaurko guna? Osa, barkatu bazkaixa. Bazkaitxa, Barkatu, 10. insultes. Ez que 10. Super ondo pasamos, bat. Azkaixan. ¿Zuken? Nik bai. Super ondo. Bueno, después de la tontería de Escoiza, hor dago etxenola, dago super moti, luego le enfocamos, aportamos plano, ja hoin geratzen dira ondorioak, bazkaldu dugu lentejas, berdurekin, sorpresa, eta hori, eta gare oso nekatuta, super ondo pasau dugu, ezaten dago Escoiza que no, agertuko da klakeko bideo baten, así que ikusi, ikustera, porque alezen dutze, usurbile da txabalta, eta que Escoiza, ja gero, enkeiten. Es que cero seriedad, por favor, esta persona. Eta hori, mendago debago, jena guztian eri observatzen. Super posi. Venga, un saludito, gero da nire eskola ikusio zuen burua, YouTube. Salo. Lortu dugu zentzu handi batean, batera jotzeari esleitu genizkion helburuei erantzutea eta horregatik ere oso harro gaude. 3 egun pasa ditugu Zurbilen. Mugimenduaren inguruko erabakiak hartu ditugu. Gure borroka aurrera begira norabidetuko dutenak. Mugimendu feministan eztabaida gai diren eta horietan murgildu gara. Hola zuei, somos, bueno, ikustu duzun bezala, ematen dau kamioi bat paso jatela gainetik, baina ez, bakarrik batera jotzetik heldu naiz etxera, dutxau naiz, diseinen dut maletia, jantzi dute arropa goxua, eta, bueno, zimaz, nire zuen kontau nire esperientzia, izan da lehenengo aldixo jugu naizena, eta, wow, oso ondo, nago oso kantzauta be bai, baina asko guztau gat zelako girua sortu dugun, batez be asko ikasi dutelako, benetan pila bat, eta garri dutelako nire burua zalantzan pila bat alditan, eta uste dut hori behona dela, gure oitxurak ez, eta gure guztiak errebizatzia, eta buelta bat ematia, eta horretarako pila bat balio izan dozt. Eta bebai, harremanak itxeko, saretzeko, eta ja aurretik nuzkan harremanak indartzeko, izan da oso guai, ez dakit oso politxa, oso unki garrixo bebai. Bueno, zimaz ikusiko zinuten zelako ondo pasau dugun, inkere. Eta, bueno, gaur goizian, garazi konta gaben bezala, bueno, ez dakit konta gaben edo bez, beraz behien grabatzen, egon da sortzagia azoka, eta evidentemente, bera, gero zimera zeban. Eta hori zitut, bibela hartxako, pare. Dia, honek, que eske behitu elpak egin bai, eze politxa hau. Hemen jartzen dutue, bueno, eta lengo ditut, poltzatik. Dia, holan, bela hartxakoak. Eta hemen jartzen dau eren Instagrama @aizeak_. Eske behitu. Ze ondo geratzen dan. Ella, con pendientes nuevos. Bueno, eta bestiak dira honek. Sobrezitua bai, superpolitxa zabaldungo ditut. Kikara gara.
@kikara_gara, Instagrama bai, pantailan jarriko dut, baspare. Honek egisa esango zuet, eta laitzak erosi ditu bere aiztian dako. Eta zenot, que maravilla, eta nik zuga portu inda. Pegatzia da, baina aiamak errezon penia ematen duzta. Zimaz dia, olakuak, belarritxakuak, a ber, hola zien. Eta despegau inda, ikusten duzuen bezala. Ai, que pena, bueno, entxe jarriko jat, hori, pegamentua. Bueno, zuek eta beste gabe, hemen lagatu dut bidixua, porque ya nago superkantzauta eta deskantzatzia behar dut. Así que, bueno, eskerrik asko ikustiarren, eta horrengo bidixuan ikusiko ga.